FM. Gaur aldrebes, ala. Hau pantzule, ongietorri berria efemera. Eta orain bai, hau pausue, zuere ongietorri berria efemera. Zermuz. Zermuz, hau dekian niri, ez da? Ze, entzulei nekez galetuko diezu zermuz diren, orain mentzat. Bueno, al bai, erantzuna jasotzea ja beste gauza da. Bai, erantzuna noiz iritsiko ba ezin jakin, baina nik erantzunen dizut lasai egon, ni ongi nago. Oso ongi egia esan da, bai? Eta zu zer moduz, zane? Ba, poste naiz, ni ongi, bueno, eguneako zurrunbiloan guztiz sartua ja egia esan. Ni ere sartua, eh? Tarteka egunen batean uste dut kanporago nagoela, barrenerago, baina ni ere zurrunbiloan, eh? Oso sartua ja, vamos, oso, oso, bai. Baina, gure saioan sartu aurretik, bada gauza bat aipatu nahiko nukeena, ze gaurko gaietako batekin lotura egiteko, ba, egokia iruditu zait, eta... Ados, ea ba. Beitu, lehengoan Erasmuseko lagun batek, bueno, lehengoan ez, joan den udaberrian Erasmuseko lagun batek galdetu zidan, ia ze hizkuntzatan egiten genuen guk podcasta. Pentsatzen dut, ikusiko zuela, bueno, Facebooken iragartzen da Berria FM, ba, Facebooketik iritsiko zitzaion albistea lagunari, Finlandiarra da, aipatuko dut, Finlandiarra da, hori pistare bai, eta galdetu zidan horixe, ze hizkuntzatan egiten genuen, edo, hobek esan da, ia bazegoen gure podcasta inglesez aditzerik, horrela ulertuko zuelakoan. Eta, uste nuen, tarte batez, soluzioa aurkitua nuela, berarentzat, baina azkenean ez dago soluziorik. Eta zein zen soluzioa, euskara ikastea? Baitzan ziteken euskara ikastea, baina soluzio lasterrago bat nahi nuen, eta joan den astean, irakurri nuen, Spotify programa bat erabiltzen hasiko dela, adimen artifiziala baliatuta, podcastak itzultzeko, baina gainera, itzulpen horietan, ane, jatorrizko ahotsari eusten diote. Hau da, adibidez, aditu daitekela Berria FM gure ahotsarekin, baina beste hizkuntza batean, guk ez egin gabe? Ba, hori da kontua, berez bai, baina gure kasuan ez. Eta horregatik etzian balio izan azkenean lagunarentzat, oraingoz izan ere soilik ingelesez eginiko podcastentzako izanen da itzulpenerako aukera, eta gainera egiten alko da bakarrik, gaztelaniara, frantsesera, edo alemanera. Laburri luzan eguk ez ez. Guk ez. Joe, bueno, zure lagunak euskara ikasi beharko du, orduan. Bai, lagunak euskara ikasi beharko du, eta beitu, adimen artifizialak ere bai. Ze justo, besteak beste, horretarako abiatu dute gaitu izeneko kanpaina, pixkanaka adimen artifiziala gaitu dadin. Arkere euskara ikasezan. Eta horretarako, hola, nahiko lausua dirudi, baina euskarazko ahots banku bat sortu nahi dute, gaitukoek, nolabait esatearen, zerekin behar den? Ze hori nahiko duzu jakin. Bai. Ba, webgunean proposatzen diren esaldiak grabatu euskaraz eta bidali. Eta guk ere bidaltzen alditugu orduan. Bai, eginen dugu gero igual, behin saioa bukatuta, grabatu eta bidali. Eta orain baian, listo, adimen artifizialari buruzko talaka listo honekin. Bueno, aski oraingo, ze gero gerokoak igual tokatuko zaigu berrirore aipatzea, baina bai, aurrera. Berria FM. Zurrunbiloa aipatu dugu lehen, eta hau ere esan nahi dut. Ze luzea egin zaidan iraila, pasada bat, pasada bat, luzea. Ba, niri kontrakoa gertatu zait, konturatu gabe pasatu zait, baina ze, oporren ondoko aldapa, izan da. Ba, ez dakit, baina amaigabea benetan. Lengoan nioen bezala, ze urrun dagoen agustu bukaera hori, bai, eta bai. Bestalde, eta igual honekin lotura du bestalde, ohartzen ari naiz, ja, gauza batzuetarako, begirada urte bukaera bukaeran dudala, osea, hor jarria, eh? Zin uda joaten utzi eta eguberrietan pentsatzen. Ba, bueno, ba, bai, eguberrietan, baietz, bai, igual ari garelako oporrak zehazten, jakin nahi adinen norke ginen duen eguberri eguneko lan txanda, ja, bueno, olakoak. Baina kontua da, aldi berean, ohartzen izela, gauza asko ditugula aurretik oraindik ere. Bai, gehiegi, esanen nuke, nik bintzat bai, eskerrak agenda dudala, dena puntatzeko zebestela ez dakit. Eta zuk, apuntatzeko, baina agenda analogikoan paperean edo sakelakoan. Ah, nik paperean, eh? Iaz, ikasle agenda erosi nuen, eta justorain, bueno, irailean, bukatu zitzaidan, eta esan nuen, bueno, ane, igual, ja, garaia da pausu hori emateko, ja, zara ingaztea. Zu ikasle ja zara espaldi, dekoste ez da, ikasle agenda hartzeko. Ez, egia esan da, ez dakit itxuragatik ezagutzen zaitu dalako, zure gustoak, baina susmoa nuen, zu oso digitala ezarela, eta orduan beraz, erabiliko zenuela paperekoa gehiago, eh? Bai, bai, nahiko analogikoa naiz, egia esan. Baina, bueno, baitu, gauza bat, bai saiatzen ezela, sakelako apuntatzen, iekoarena. Nik ere bai, nik ere hori sakelakoan apuntatzen dut. Eta ze aplikaziera biltzen duzu? Ez dakit hori esan daiteken hemen,
edo esaten baldin badut izena hori promotzat hartzen den, Nikola Kotan ezakite. Bueno, ba ez esan, baina zeizkuntzatan duzu aplikazioa. Espainolez. Ba, so gaizki. Baina oraindik ez dudalako aldatu, baina ginen dut eta badakit, bai, bota promoa. Ane. Lasai, motz-motz eginen dut. Baina aprobetxatuko dut, berria FM-ko entzulei abisatzeko, imaginatzen dudalako askori ongietorriko zaiela, orain badela hilekoaren erregistroa eta jarraipena egiteko aplikazio bat euskaraz. Aurrekoan irakurri nuen, zikloan deitzen da, berria da eta sortu eta garatu dute zehazki Iametza enpresak eta Aragorputz kooperatibak. Behin hori jakin da, orain kuskuseatuko dut aplikazioa eta esanen dizut. Ze nik egia esan da beti behar dutalako oren bat, bestela azten zait zegunetan garen eta zegunetan dudan zer eta noiz, bueno, dena. Ba, songi, baina, bueno, gauza batzuk, data batzuk, apuntatu harren oso argi ditugu, zeizkigo azten, adibidez, azaroaren 30ko greba orokor feminista. Noski, eta ez zaigu azten besteak beste hemen dagoeneko zenbait aldiz aipatu dugulako, hainbat aldiz, eta ba gaur ere bai, zergatik ba, bueno, nahi dugulako, eta bestetik nahi bakarrik ez, uste dugulako merezi duela. Bai. Eta beraz entzule, ba, ona hemen berriz. Euskal Herriko Mugimendu Feminista greba feminista orokorrera deitu du azaroaren 30erako. Zaintzarako eskubide unibertsala aldarrikatuko dute eta erakundeak interpelatuko dituzte haien ardura delako eskubideak bermatzea eta horretarako bitartekoak jartzea. Eta gauza argituko dut, grebaz ari gara nahi dugulako, bai, eta merezi duelako hori ere bai, baina esanen nuke gainera oraindik ere premiazkoa dela grebari buruzko azalpen batzuk ematea, kontu praktiko batzuk, esplikatzea. Bueno, gainera gurean oraindik, aintzatatu dezagun, oraindik ez dugula hitz egin herri akordioaz. Hori ere falta dugu, bai, eta horretarako, ba, hobe beste batzuen laguntzaz hitz egin, berriako kazetari Olatz Silva dugu gurekin, grebari buruzko pieza bat egin berri du berria egunkarian. Ongi etorri, Olatz. Kaizo, kerkatko. Pazten gara, hemen itzu izategatik, eh? Deitu, Olatz, manera asko daude, grebari buruzkoak kazetaritza pieza bihurtzeko, ohartua gara, edo bestela esan da, ertz askotatik, begiradakioke datorren azaroaren 30ko greba feminista orokorrari, baina zuk igandean argitaratutako pieza batean sumatu dugu ba sartuak dituzula azalpen argigarri mordoa, ezta? Pedagogia egiteko alegin bat sumatu dugu eta horregatik, bueno, ba zergatik, ez? Egin pedagogia oraindik ere ez gai honen inguruan, hau da, kazetari gixara edo herritar gixara berdin da. Iruditzen zaizu galdera asko daudela deialdi honen inguruan oraindik? Ba bai, izango nuke baiet azken finean lehenengo aldia da, mugimendu feministak greba feminista orokorrera deitzen duena. Euskal Herrian ez da horrelakorik egon, lehenengo aldiz izango da greba feminista orokor bat. Beraz, nik uste normala dela, ez da, 11 galdera egotea deialdiaren inguruan, eta hain zuzen horregatik ikusi dugu ba, garrantzitsua eta baliagarria izan zitekela guretzat eta baita gizartearen txatere, ba, horrelako pieza pedagogiko moduko bat lantzea. Zure ustez, zein dira zalantza nagusiak, hau da, ze zalantza sumatu duzu inguruan, edo egin dizkiozu zeuk ere, ez, zeure buruari, gai honen inguruan, zein dira dudak? Ba nik esango nuke zalantza nagusiena edo nagusienetarikoa agian dela grebaren subjektuak nortzuk izango diren eta nor dagoen grebara dituta. Eta bueno, greba orokor bat da, greba feminista orokorra, beraz, mundu guztia dago deituta planto egitera. Aldatuko dena da grebaren gidaritza, eta ohiko grebetan sindikatuek dute gidaritza eta honetan mugimendu feminista ari da lidergoa eramaten, baina bueno, esan bezala gizarte osoa dago dituta grebara, haiek azaltzen duten bezala, mugimendu feministak azaltzen duen bezala dago dituta soldatapekoa den oro, baina badago dituta ere langabea, ikaslea, pentsionista, emakumea, gizona. Azken finean, nahi dena da, azaren 30ean, zaintzarako eskubide unibertsal aldarrikatzea, eta hori, horren erantzukizuna guztiona da, zaintzak, edo zaintzaren gaiak, mundu guztia zeharkatzen duelako. Eta pizkat hori, eta ez alde batetik ere aipatzekoan ikuste, dela deialdi bat Euskal Herri osoan, egina dagoena. Egia da, Ipar Euskal Herrian, ez dutela grebarik egingo, baina bai asmoa dute, egun horretan mobilizazioak egiteko eta zaintzaren gaia ere ba, mai gainean jartzeko.
Hala ere, Olatz, greba feministak bai egin dira eta izatez oso arrakastatuak izan ziren, bai 2018koa, baita 2019koa ere, mugarri handiak ezarri zituzten, aurten ordea ezberdintasuna handia da, esan bezala orokorra da eta garrantzitsua da hori nabarmentzea. Bai, bai, hala da, eta hori da, pizkat aurreko grebak eta aurtengoa diferentziatuko dutena. 2018ko eta 2019ko martxoaren 8koak ez ziren orokorrak izan, greba feministak izan ziren, eta nik uste dut aipatzekoa dela greba horiek oso garrantzitsuak izan zirela, greba beraren berrezaugarritze bat ekarri zutelako, da grebaren betiko kontzeptzioa gainditu zuten, eta kontsumo eta enplegu greba izateaz gain, zaintza greba ere izan ziren, eta mugimendu feministak erakutsi zuen bazuela mobilizatzeko indarra eta zaretzeko gaitasuna, eta pizkat hortik hor ateratako indarretik oso emozionateak izan zirean, jende pila bat bildu zen, eta hortik etorri da aurtengo greba feminista orokorra. Hain zuzen ere, Olatz, aurreko grebetan, zuk aipatu berri duzun bezala, mugimendu feministak aldarrikatu zuen lau ardatz zituela grebak, hau da izanen zela lan greba, hezkuntza greba, konsumo greba eta zaintza greba. Akaso, zaintzarena da ulertzen zailagoa zaiguna, ez? Eta hala balin bada zergatik, ez? Zer da zaintza greba bat? Ba, azken zinean, nik esango nuke zaintza greba bat dela zaintza ardatzean jartzeko borroka. Hau da, egun produktibotzat hartzen dena gelditza ez ezik, zaintzen esparroa ere problematizatzea. Orain arte, deitutako greba orokorrek kanpoan utzi dutelako baremo produktiboa sostengatzen dituzten lanak nola baita esateko. Eta mugimendu feministako ekin epetriatik, gainera berak dio, idealena litzatekela zaintza greba batean, zaintza lan guztiak geldiaraztea, guztiak. Ba, hain zuzen ere, ari buruzko azalpen bat adituko dugu, izan ere, greba bat, bere horretan zaintza greba bat, markatu, ez da posible. Eta hori buruzko azalpenak eman ditu, Oian Landazabal, Algortako mugimendu feministako eta Bilgune feministako kideak. Zaintza greba egitea bere horretan ez da posible, zaintzak ez direlako, ezin direlako une batez ere alboratu, baina hain zuzen ere, horregatik du balio erantzia greba honek, hau da, ez daude zaintza lanen lan uste bat planteatzen, edo ez soilik, ari garena planteatzen, edo provokatu nahi duguna da, zaintzaren ardura berbanatzea. Planteatzen dena da, edo zaintza grebaren eireia da, zaintza lanak berantolatzearen garrantzia eta beharra. Hori da, oianik esaten duen bezala, zaintza greba erabatekoa ezin dagin, eta berak aipatutakoaz gain, bakarrik gehitu nahi nuen, badabela beste oztopo batzuk ere zaintza greba ez egiteko, esaterako zaintzaile batzuek ezingo dute grebarik egin egun horretan, eta ezin zaiezkatu greba egitea, ba, agian batzuek grebarako eskubiderik ez dutelako, beste batzuek eskutuko ekonomian egiten dute lan, badaude behin-behinekoak direla, beste batzuetan kontratua badute, baina oso sistema prekarioan egiten duten ez lan, ba, ez dute inolako eskubiderik, eta kaleratuak izateko arriskoa ere badago. Eta badago beldurra ere kaleratu izateko, beraz ezin zaie greba egiteko eskatu, baina bueno, mugimendu feminista hau ere hausnartzen ari da eta ari dira beste parte hartze edo borroka molde batzuk berrazmatzen. Auzo eta herri bakoitzean bakoitzak erabakitzen duen egingo du, baina bueno, ari dira hitz egiten elkartasun piketez, lantokietara joan, kafea eraman, hau da, ezin badira grebara gerturatu, ba haiengana gerturatzea. Eta Oianek dioen bezala, nik uste dut zaintza greba guztiz egin ez izateak, zaintza greba bat egin ez izateak horrek erakusten duela, ezta? Zein garrantzitsua den zaintza guztion bizitzetan egunero. Ezin delako ez egun batean ere gelditu. Bada beste duda bat, nire inguruan behintzat sumatzen ari naizena, eta bueno, dagoeneko zuk aipatua duzu, nolabait. Esan duzu gizarte osoa dagola deitua grebara, ezta? Baina orokorra hitza adituta ere, ez dakit ezote duten gizon batzuk ez duten bote prontoan ulertzen haiei ere badagokiela, ez? Grebanetan parte hartzea edo, bueno, dudak ituztela nola, ez? Edo zer. Horretan ere egin beharra dago azpimarra, ez da? Azken, bueno, asteotan eta aurrerantzean ere egin beharko da azpimarra, Olatz. Bai, nik uste dut hasieratik egon dela zalantza hori, ezta? Eta gizonek ere egingo dute edo ze parte hartu izango dute
eta bueno, esan bezala, mugimendu feministak egia da luze eztabaidatu duela ea zein izan behar den gizonen parte hartzea, baina argi dutena da zaintza, esan bezala, gai transbertsala dela, guztion ardura dela, eta gainera mugimendu feministak argi utzi du zaintza eskubidearen aldeko borroka ez dela bakarrik emakumeen kontua, denon bizitzen inguruan ari gairaleko hitz egiten. Eta beraz bai, deituta daude grebara, baina hori bai protagonismorik gabeko aktivismo batera. Horrela, adierazi dute mugimendu feministako kideek, hau da, lidergoa mugimendu feministak eramango du, haiek jarriko dituzte irizpideak eta bermeak, eta gizonak egongo dira bigarren lerro batean. Hau da, ez dira grebaren erabakigune edo zuzendaritza politikoaren parte izango, baina izango dira grebaren parte aktibo, joango direlako mobilizazioetara, eta euren lantokietan ere deituta daude ba greba sozializatzera eta haien lantokietan greba aurrera ateratzen dela bermatzera. Hain zuzen ere, gai horren bueltako azalpenak eman dizkigu Ekine Pedriati bilgune feministako eta Denok Bizitzan erdigunean koordinakundeko kideak ere. Hasialdira ja greba komite mistoa deitzen eta bere parte hartzea izan behar da gurea bezalako. Kontuan harturik espazio hauetan ez direla erasorik onartuko, bera joateko beste emakume bat gelditu baldin bada zaintza lanetan, agian bera hartu beharko luke hori eta gizona bertan geratzea, baino gizonak badira greba honen sujetu aktiboa eta bigarren paperean egotea ez diekentzen subjektu aktibo hori izatea. Hortxe beraz azalpena eta oharra gizonentzat, haiek ere izanen dutelako euren papera argiki. Dena den bestalde iragarri greba martxoaren 8an iragarri zuen mugimendu feministak, arestian baina urriaren 7an grebari loturiko urrats importante bat egin zuen mugimenduak Hernanin. Herri akordioa aurkeztu zuten. Olatz, zer dago jasota horretan, zein du muina? Bai, bueno, herri akordearen helburua da hori, zaintza eskubide unibertsal gisa aitortzeko eskaera egitea eta horretarako ba aurkeztu dituzte azaroaren 30ean egingo dituzten aldarrikapenak. Guztira dira 23 eta banatu dituzte bi multzotan. Alde batetik daude epe laburrekoak, hor sartu dituzte 18 aldarrikapen eta dira pizkat gaur egungo premiak. Ezta ba, adibidez, zaintza duinen unibertsaltasuna eskubide gisa aitortzea eta bermatzea, pentsio duinak ezartzea, etxe bizitza eskubidea bermatzea, gizonek zaintza lanen ardura hartzea, hori esandako daude 18 eta gero daude epe luzerakoak beste multzo batean. 5 daude hor eta hor sartu dute ba zaintza sistema publiko komunitarioa garatzea. Badakitelako horrek behar duela aldaketa kultural handi bat, eskatzen duelako aldaketa kultural handi bat. Eta beste aldarrikapen batzuk dira, herri antolaketa feminista bat garatzea, eta esaterako arrazakeriaren eta violentzia instituzionalaren aurka borrokatzea. Zango dira, hori azararen 30ko greba feminista orokorrean egingo dituzten aldarrikapenak. Ederki, ba, horixe beste urratxe bat, azararen 30ra begira. Olatz, eskerrik asko azalpen hauengatik guztiengatik, eta espero dute entzulentzat ere ja argiago egotea pixkate zertan datzan greba feminista. Eskerrik asko zuei, eta nik ere alaz espero dut. Eskerrik asko, lehatz oso ongi segi. Ia esker. Mi esker, aio. Agur. Gizarte progresista askoren hitzetan, librea morala eta perfektua, bizitza osoa, lanean nire ama, goraino jabete amaiera. Egia esan, bidea ez da erraza izan, emakume migrante eta razializatuan. Musika hona ditzen dugu podcastanetan, eh? Abai, ongi dakizu baiet. Bai. Ongi dakigu aukeratzen, zertan ezkutatu. Hori ere, bai. Entzule, despistatuta bazabiltza, esanen dizugu. Euskal Herriko neska gazten aurtengo batera jotzearen kanta aditzen ari gara. Bai, jakinaren gainean egon zaitezten, sartu dugu oraintxe kantu hau. Ze aste honetan urriaren 13tik 15ra eginen dute Usurbilen. Utopiak lehertzeraino lelopean elkartuko dira 100 emakume gazte saretzeko eta greba feminista orokorrerako antolatzeko. Izanen dira mai inguruak, izanen dira bertso saioak, kontzertuak, tailer mordoa. Bai, itzaldi eta tailer asko. Lodifobiari buruzko bat, esaterako, hau por cierto, Itziarre Geirok eta Laura Galarrek emanen dute, aurroko podcastean Laura entzun genuen hemen.
gero etxe bizitzari buruzko bat, komunikazio feministari buruzko bat, bueno, oberen hau duzu egunean kuskusiatzea ze asko dago. Eta hane, oso importante bat taztu duzu, soinu teknikari eta lerra ere badago. Ah, bai, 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 baina zergatik esaten diazu horrela. Ez ez, nik ere beharko nuke, eh? Oso ongi etorriko litzaigukelako. Bai, bai, bioi. Jakina. Bueno, eta esaten aninduana. Batora jotzeko antolatzaileek garbi aldarrikatu dute topaketak helburu mordoa dutela, baina besteak beste bi nabarmendu dituzte. Neska gaztea subjektu politiko gisara defendatzea eta bestalde azaroaren 30ko grebaren beroketa bezala funtzionatzea. Beitu nik azken asteotan bueno, iragartzen ari direlarik hainbat kontu irakurri dizkiet kidei, egin dizkieten elkarrezketa eta artikuluetan, eta horietako askotan nabarmendu dute zeneurritan diren neska gazteak bereziki prekarioak eta besteak beste haiek direlako askotan zaintza lanak betetzen dituztenetako batzuk, ez? Askotan dituztela alako lanak, ba, izan aurrak zaintzea, klase partikularrak ematea eta eta alakoak. Bueno, eske oso ohikoa da hori egitea, ez? Zein ez da ibili alakoetan. Ba bai, igual lehenbiziko lanak, ez? Emakumeen kasuan, emakume gazten kasuan askotan dira horri loturikoak eta bestalde beitu, lehengoan hain justu Olatz Silvak, egia esan da, oraintxe izan dugu gurean, Olatz Silvak egineko elkarrezketan irakurritakoak baiutzen induela buruari bueltaka, beste gai bat da, baina Olatzek Aitana Dabila eta Uxue Alkorta Alkortarekin bildu zen Olatz Silva eta ane, ea zuritze iruditzen zaizun esaldi hau, Eta ez da kasualitatea gure kuadrilako bikote heterosexualetan neska arduratzea gizonaren zaintza efektibo guztiaz. Bueno, eske bai, lan emozional hori dena emakumeok egiten dugu oro har, salbuespenak salbuespen, eta hori ere lana da, hori ere zaintza da eta kriston karga mentala da. Bai, eta gainera, osea, nik hori irakurri eta askotan pentsatu dut askotan, baina ez duen esaldi bihurtu, ez? Eta hala bai. Irakurrita, osea, hala idatzita irakurtzeak, ba, bueno, eman zian zer pentsatua eta ohartu nintzen eta enez osartuko beti dela esaten, baina benetan nire inguruan hala da beti. Bai, bai. Eta gainera, ez pentsa, ez da bakarrik bikoteetan, eh? Hori esan barruen. Zer nik uste, bueno, ez dakit, nik uste lagunetan ere bai, zer nik irudikatzen dut, kuadrilla bat ba, hogei, soilik gizonak diren kuadrilla horietan, gizon horietako askok dute kuadrillatik kanpo, ba, edo lagun bat neska dena, edo neska laguna, eta osea, beharra dute kanpo, osea, kanpokoarekin hitz egiten dituzte emozio hiloturiko gauzak eta kuarriarekin batez. Bai, orokorrean gertatzen dela iruditzen zait eta bueno, familian ere, ez, emakumeak dira arduratzen direnak zaintza emozional horretaz guztiaz. En fin, bai, eta bueno, ba hortarako ere balioko du eta beraz neska gazteek landuko dute, bueno, zaintzan haiek ere betetzen duten papera, greban ere beteko dutena, neska gazteek, eta bueno, ba, greban ere izango dute. Ikusiko dugu zer dioten, batera jotzean, eta zer dioten azaroaren 30ean ere. Zaintzaren gaia eta grebaren gaia behingoz gaurko zobeki esan da, ba, zer utzi aurretik, badera kontu bat nahi dizudana hemen, zuri eta entzulei, jakina. Bueno, periodiko hartu du. Bai, igandeko egunkaria, ekarri dut, justu. Bale, mentxe dago. Kontua da, joan den igandean argitaratu zela berrian, Gozon Hermosilla kazetariak Itxaso Atutxari egineko elkarrezketa. Itxaso Atutxa, hau da, EAJ-aren Bizkai buru batzarreko lehendakariari egineko elkarrezketa. Eta, bueno, entzulei gomendatu diet jakina ba, irakur dezaten, gai asko jorratzen direlako, askotarikoak. Baina, bueno, bada bai, gai bat, ba, kaso badagokiguna guri, hemen komentatzea. Laburki bada ere, ze hau da galdera, bale, irakurriko dut, lehenbizi. Ea. Azaroaren 30ean greba feminista antolatuta dago Euskal Herrian. Ze iruditzen zaizu? Galdetzen dio Gozonek, Itxaso Atutxari. Eta hau da Itxasoren erantzuna, Itxaso Atutxaren erantzuna, barkatu. Bueno, hasieran beste kontu bat aipatzen du, baina azken esaldia hau dugu. Arrazismoa ere aipatzen dute. Nik ez dut ikusten zaintzen kudeaketan inolako arrazismorik agertzen denik. Ah, bueno, ez du ikusten. Ez du ikusten. Itxaso Atutxak ez du ikusten inolako arrazismorik eta bueno, nik Neronek, behintzat, zalantzan jarriko dut hori ala denik. Bai, besteak beste kontuan hartuta zaintzalanak in oso handi batean emakume migratzaileen bizkar, erotzen direla. Besteak beste. Zarretxeetakoetan, ikusi ditugu, alako protestetan, oso sektore feminizatuak direla, eta oso nabarmen, bueno, arrazializatuak ere bai. En fin, ba hortxe perla, baina ulertuta. Itxaso Atutxak grebarik ez du eginen, ez? Ba, ala ematen du. Edo hori imaginatu dezaket nik hau irakurrita besteak beste. En fin, bueno, ba guk badazpada berriz esanen dugu. Greba feminista orokorra azaroaren 30ean. Berria FM. Berria podcast feminista. Berria FM. Aurrera jarraitzeko hasierara joanen gara berriz, ez, Zuxue? Bai,
ingelesezko podcastak beste hizkuntza batzuetan ematen hasiko direla komentatu dugu lehen. Bai. Eta hain zuzen teknologiaren aurrerapenek ekarri dituzten beste albiste batzuei ere heldu nahi diegu orain. Albiste kezkagarriagoak dira hoiek, esanen dugu, kezkagarriak behintzat bai. Bai, bueno, niri ahotsarenak ere ez dakit kezka den beldur pixka bat ematen dit, eh? Bueno, bai, baina beste modu batera, hori ere bai. Kontua bai. Da, entzule, ikusiko zenuen, azkenaldian adimen artifiziala erabiltzen ari direla, emakumeen argazki faltsuak sortzeko. Bai, besteak beste joan den hilean, Espainiako Almendralejo herrian, zenbait neska adingabek salatu zuten haiek biluzik ageri ziren argazkiak zabaldu zituztela argazki faltsuak adimen artifizialarekin sortuak. Kasua handitu zian zen, eta Badajozko adingabeen fiskaltza, 20 adingabe baino gehiago ikertzen ari da, ustez delituarekin lotuta egoteagatik. Dirudienez, argazkietan jendea biluzten duen aplikazio bat erabilizuten horretarako, eta ez da, gertatzen den lehenbiziko aldia, inondik ere, ezaguna da esaterako hainbat emakume ospetsuk ere pairatu dituztela horietakoak, musikariek, aktoreek, influencerrek eta alakoek, ba, bueno, aditu ditugu horrelakoak azken hilabeteotan, egia esan da. Eta kontua alarmak bizteko modukoa da, ez da tontakeria bat, ze, bueno, auskalo noraino heldu daitekeen, ez, adimen artifizialaren erabilera oker batekin zer egiten alko den. Ze argi dago, adimen artifiziala gero eta normalizatuagoa dagoela, gure egunerokoan, podcastarena aipatu dugu, itzulpenak egiteko sarri erabiltzen dira, adibidez, eta era berean erabiltzen da adimen artifiziala bakoitzari bere gustuen araberako iragarkiak jartzeko, testuak idazteko, mediku diagnostikoak hobetzeko, eta zartzean ze itxura izanen dugun aurre ikusteko ere bai. Eta oso praktikoa izan daiteke gauza batzuetarako, oso graziosoa eta entretenigarria ere izan daiteke, baina arriskutsua eta violentoa ere bai. Horregatik jakin nahi izan dugu pixka bat gehiago zer dagoen eskura ditugun aplikazioen guztien atzean. Azken finean, izugarri ongi entrenatutako makina batek egiten du dena, datuak prozesatzen ditu, patroi bat bilatzen du, eta erantzun optimoa eskaintzen du horren arabera. Baina, spoiler, makinak ez dira neutroak, teknologia ez da neutroa, besteak beste izan daiteke matxista eta izan daiteke arrazista, eta izatez, bada. Honaino, nobedade gutxi. Joan den demoralden ere epatu genituen horrelakoak, algoritmoei buruz hitz egin genuen, Berria FM-en, baina kontua da, nola funtzionatzen du adimen artifizialak? Galdera ona. Ba, bai, galdera ona eta galdera honek erantzun zailak dituztela diote batzuek, ezta? Saiatuko gara, labura azaltzen guk ulertu duguna. Bitartekari gara beti ere, Kontua da, algoritmoak eta teknika matematikoak erabiltzen dituela, adimen artifizialak, datu kopuru handiak baliatzen ditu patroiak sortzeko, ikasketa edo entrenamendu prozesu bat gertatzen da, nolabait esateko, eta jasotzen dituen datuek joera matxistak edo arrazistakoa dituzte, haren erantzunak ere alakoak izanen dira. Hala, holaxe, simple. Iraganak mugatzen duela adimen artifiziala finean. Hau da, ezin du gauza berririk sortu momentuz, entrenamenduan eman zaizkion datuetan oinarritutako patroia bakarrik egin ditzake. Eta datu horiek oroar errealitatearen ikuspegi partziala ematen dutenez, erantzunak gizartearen zati batentzat kaltegarriak izaten dira. Eta imagina ezakegu zein den gizartearen zati hori. Hori ala izan da, gizartean dauden desberdintasunak indartzen dituela esan daiteke, matxismoa, LGTBI-fobia, arrazakeria, klasismoa, eta oroar, esan bezalazuk, ane, gutxiengoen diskriminazioa indartzen du. Arazoaren tamaina ezagutzeko ikerketa dezente egiten ari dira eta hoietan berretsi dute ez dela susmo huts bat. Algoritmoek hobeki identifikatzen eta sailkatzen dituztela gizon, zuri, cis, hetero, burgez, osasuntsuak eta bar. Hori ere sorpresa, eh? Sorpresa hartu dut oraintxe bertan, bai. Bai, eta gizartean txertatuta dauden estereotipoak erreproduzitzen dituztela ere frogatu dute. Hori ere sorpresa, ez da? Bai, azken finean, bai, hori da. Teknologia hori guztia egituraz matxista, klasista eta arrazista, besteak beste den sistema baten barruan pentsatu, garatu eta ezarria dago. Eta ara emaitza. Algoritmoaren partzialtasuna ez da berria alere. Adibidez, 80ko hamarkadan Erresuma Batuko arraza berdintasunerako batzordeak salatu zuen medikuntza eskola batek onarpen probetan generoa eta errazagatik baztertzen zuela. Bada, kontua zen informatika programa bat erabiltzen zutela jende hautatzeko eta horrek izenari eta jaioterriari begiratuz kanpoan uzten zituela emakumeak eta Europatik kanpoko pertsonak. Jada duela 4 hamarkada. Bai, ez dela berria, inondik ere. Baina, egia da, azken urteotako zabalkundea dela eta arazoa franko larriagotzen ari dela, eta gainera, teknologiaren berezko joerez gain, erabilera okerrak ere, erabilera gaiztoak ere, gero eta maizagoak dira.
Ze kontua ez da bakarrik makinak ze egiteko gai diren. Erabiltzaileak horrekin zer egin nahi duen ere, ba claro, hori ere bada faktore importante bat edo importanteena ere. Lehenago aipatu dugun argazkien auzian kasurako, ba bistakoa da, ezta? Erabilera zein den gaizto bat. Bai, eta hor arazo bat sortzen da gainera. Legea ez doalako teknologia bezain azkar, behintzat kasu honetan, eta arazoak daude ba erabilera erregulatzeko. Hau da, utxune bat dagoela nolabait. Beraz, arazo edo buru hauste asko ekar ditzakela imagina dezakegu. Imagina dezakegu, diogu, eta bueno, teknologien arloan gu oso adituak ezkara, inondik ere, eta podcasterako edukiak lantzan ditugunean, ba bueno, zalantza asko sortzen zaizkigu, eta kasu honetan ala izan da, eskerrak zalantzak ditugun, bai, baina eskerrak galderak ere baditugun. Bai, horregatik gure konfiantzazko eta erreferentziazko zientzialariaren gana jo dugu, Elhuyar Fundazioko kide Ana Galarragaren gana. Kaixo, Ana, hor zaude, ezta? Bai, kaixo, hemenago. Ongi etorri, Ana, berriz ere, eta kontatuko dut, ezakit ikusiko zuen. Twitterren bertan esan nizun, ez da, igual deituko genizula laster edo. Ez, Ana? Bueno, kontua da. Bai, bai, ni beti prest, eta gogotxo zuekin elkartzeko, eta hitz egiteko, ba, azkenean, nik piat ikasten dudalako zuekin, orduan, bai, gustora, bai. Entzulari kontatuko diot laburki iragarri genuenean, denboraldi berriari ekitekoa ginela, bueno, ba, txio batean partekatu zuen esteka hori Anak, eta txibatu nion, Ana, zuk, bai, partekatu, baina gainera seguro laster izango duzuela nire deia, orduan, bueno, hemen transparentea garenez kontatuko dugu hori ere, eta hoxo, osake, ba, bai. Hemen gaude. Esan dakoa, placer bat zu berriz agurtzea, ea laguntzen aldiguzun, batzuetan hain abstraktua den mundu honen funtzionamendua pixkat argitzen. Teknologiaren joera eta erabilera matxisten inguruan ari gara, azken aldian tamalez albiste izaten ari delako, besteak beste emakumeak teknologia horien bitartez bihustu dituztelako. Ze puntutaraino da arriskutsua edonork eskura dituen baliabidekin alako erabilera okerrak hain erraz egin ala izatea? Bai, bada, azkenean internetek baliatzen dituen bidei, ba beste buelta, beste koska bat estutzea eta baimentzea, ba are eta kalte handiagoa egitea, ezta? Orain arte interneti esker ikusi dugu ba jasarpena zen neurritaraino iritz daitekeen eta daitekelako oso azkar eta ia mugari gabe, ba munduko edozein txokotara, eta honek ematen duen aukera da, ba deepfake deitzen zaio edo iruzur sakona, eta da, ba, irudi faltsuak sortzea, baina haindia errealistak zinezgarritasun osoa ematen diogula, naiz eta jakin, kontziente izan da ere, atzean, ba, litekena dela, ba, iruzur bat egotea, ba, gure garunak, ikusi hutsarekin, ba, ikusten duena da, egiazkoa balitze zela. Ba, oso aurreratuta dagoelako teknologia horrena, gaina ikaragarri azkarrai da hobetzen, guk laguntzen diogu horretan, zenbat eta gehiago erabili orduan eta gehiago ikasten baitu, eta horregatik deitzen zaio, ez da, ikasketa automatikoko programak direla. Adimen artifiziala eta ikasketa automatikoa elkarrekin erabiltzen dituzte, eta dira oso errealistak, eta hor dago arriskua. Eta lehendik datorren ari gehitzen zaio. Akaso bada jendea inoiz ikusi ez duena adimen artifizialarekin egindako alako irudirik eta hobe, baina zer da zehazki egiten dutena edo hobeki esan da nola? Ba, segurazko ikusiko zuen, Adimen artifizialez, bueno, sortutako irudiak ikusi ditugu ja dagoeneko, igual eskara konturatu, baina, bueno, pila bat edatu dira, eta gero era honetakoak, ba, bueno, ba, litekena da ezetz, baina adimen artifizialez sortutako irudien 86% pornografikoak dira eta baimenik gabe sortuak izan dira. Zetua. Eta biktimen 89% emakumeak dira. Orduan, haue dira datuak, eta, bueno, mingarria badira ere, harrigarriak ere ez eizkigu egiten, ez da? Ba, zertarako erabiltzen dugu teknologia, ba, kaltea egiteko nori emakumezkoei. Eta nola egiten dute? Ba, bueno, iruda hola ezagunetakoa, talde, eta baina guztiak antzera funtzionatzen dute, hau baipatzen dut, ba bueno, asko zabaldu delako eta eskuragarri dagoelako, baina beste pila daude. Eta lehendik badauden irudietatik abiatuta, ba algoritmoek egiten dute guk emandako akindua edo irizpideak, ba moldatu
eta irudi horiek guztietatikan sortu irudi berri bat. Gure aginduetara egokituko dena. Orduan, zenbat eta irudi gehiago egon eta zenbat eta gehiago erabili programa, ba, lehen esan bezala, orduan eta sinesgarriagoak dira. Oantxazi dira, ba, dibidez da lehonek, ba, esan du, ba, pertsona erreala badira eta ez ditu programak ez duela, ba, imenduko ez duela utziko moldaketak egiten. Baina orain arte behintzat, bueno, ez daukate inolako araudirik eta mugarik, eta edozein iruditik abiatuta esan dugunez, ba, izan daiteke irudi, ba, erreal bat, adibidez gure argazki bat, eta mate baldin badio agindua ban, ezka horien kasuan bezala, eta biluzik agertzekoa, edo, ba, eszena pornografiko batean, ba, laxe, bueltatuko digu, programa, korretarako programatu dugu. Izan ere, nabarmendu dezagun orain, Ana, aipatu berri duzu horrela labur esan da, baina manipulatutako argazkien kasuekin lotuta, agarian gelditu da, hain zuzen ere, adimen artifizialaren inguruan dagoen lege utxunea, ez da? Ez dago, izan ere, ez dago tipifikatuta, ez da zigorko den jasoa ere, eta ez dago jurisprudentziarik, zein da egoera zehazki zen, horritan da, ez? Hain utxune bat dago? Bai, justu horretan nahi dia, eta beti gertatzen da, kasu guztietan, beti legea beti atzetik doa, lehenengo sortzen da, ez da, legea ustea, oi, kaltea esan nahi dut, eta gero, ba, hori kontrolatzeko modua. Programak berak, eta, bueno, ba, etikoak badira, ba, daldeek bezala, adibidez, horrelako neurriak arditzakete beren aldetik, baina oraindik ez dago legerik horretara behartzen dituztena. Baina bada denbora adibidez eskatzen dutena trazabilitatea, jatorria ezagutzea, irudiena, eta ze bide egin duten, ba, azken erakusten diguten edo bueltan ematen diguten azken irudi horretara. Horrek lagunduko luke jakitia zein dan jatorrizko irudia. Baina, klaro, hor zer gertatzen da. Hor egietza arazo handiak sortzen dira baita. Ba, guk askotan, esaten diegu erabiltzen ditugun aplikazioei, ba, baietz, igotzen ditugun irudi, bideo eta eduki guztiak erabiltzeko baimena eman egiten diegu. Eta gero hoiekin daude erabilita zenbateraino babesten gaitu orduan baimen horrek, nun daude mugak. Hau da, gukia baimen eman diagulako datu horiek baliatzeko, ez da hori da kontua. Erabiltzeko, ez zenbateraino, ba, hor, klaro, oso zaila da, eta zuk esan bezala, oraindik ez dago jurisprudentziarik. Baina bai egia da, ba, hasieratik, sorreratik ikusten zen, horrelako arazoak egongo zirela. Bai egietzarenak, trazabilitatea ez izateak, ba, ematen du aukera, edo zer gauza erabiltzeko, edo zein datu dutik abiatzekoa, eta plataforma hauek guztiak guztiz opakuak dira. Kutxa beltza behitzen zaie. Eta ez dakigu barruan nola funtzionatzen duten. Orduan jarretena egitea oso zaila da. Orduan legeek ere, ba, noraino izango duten teknologikoki, aukera ikusteko, ba, hemen azten da iruzurra edo hemen azten da delitua, ba, ez da inerrexe izango. Ana, badakigu teknologia oroar ez dela neutroa, existitzen diren datuetatik abiatzen delako, esan dugun bezala, badakigu algoritmoek gizartearen zati handi bat diskriminatu egiten dutela, eta pentsatzekoa da datu zientzian lan egiten duten pertsona gehienak gaur egun oraindik gizon, zuri, zis, hetero, burgez, osasuntsuak izanen direla, hau da, ez preseski diskriminatutako kolektiboetakoak, beren privilegio posizioa dela eta ez dituztenez lehen pertsonan pairatzen eurek diseinatzen dituzten sistemen ondorio kaltegarriak ez dituzte aintzat hartuko. Eta zer dakar honek edo zer ekar dezake? Zure ustez? Bai, hori da. Justu hori gertatzen da, ez? Ba, bueno, estereotipoak ja gizartean mendi baldin badaude eta gizartea baldin bada ba, izan dituzun, ezaguarri horietan guztietan oinarritzu animada, ez da, heteropatriarkatuak hori, bueno, barne biltzen du, eta orduan honek egiten du, aurrena estereotipoie barneratu egiten ditu, erreproduzitu eta areagotu. Eta gero, gainera, bueltan datoz, orduan, bueno, ba, zorgin gurpilua sortzen da, eta irudi faltsu horiek, gelditzen dira hor, berriro ere hoien gainean, ba, are irudi gehiago sortzeko.
Orduan, bola bat jarri da martxan, lur bola bat, gero eta handiagoa egiten ari dena, eta momentuz, etzaio, jarri mugarik. Hor zer egin daiteken, lehen esan dakoa, ez da pixkat, gardentasuna eta trazabilitatea eskatzea, eta beharrezkoa, eta derrigortzea, programa hauen bidez sortutako edukiak, nolabaiteko urmarka edo seinaleren bat edo izatea jakiteko ez direla egiazkoak. Eta, bueno, lehen esan dudana, nahiz eta hori eduki, zaila da, gure begitatik sartzen dena gugan eraginik ez izatea, Hori horrela da, eta hori psikologikoki, detektatuta daukate, eta badakite, adimen artifizialean guk eragiten dugun bezala, adimen artifiziala gugan ere eragiten dula. Jakinik ere gezurra dela, ez da, edo behintzat ez dela egia osoa, baina eraginen digu, eta gukirudi hori bai. Prozesatua dugu unian, eta ikusi. Bai, hori da, joera daukagun bezala, kauza-efekto zea lotura horiek egiteko, edo korrelazio alimadao kausalitatea, gure burua korrela funtzionatzen du, ez da? Programatuta gaude horrela pentsatzeko, eta irudiekin hori gertatzen zaigu. Errealitatea gainera, kasu hauetan, zer esanik ez, irudietan, guk geuk zehatzen dugu, eraikitzen dugu. Irudi pornografikoak ez dira, abiatzen egitan bizi dugun horretatik, gure bizipenetatik, baizik eta bizipen horietatik egiten dugun fikzio hori, eta fikzio hori saltzen dugu errealitate modura, ez da? Hori da, bueno, kontakizun bada, errelato bat, da pornografia oroar, eta, bueno, eta dauzkagun irudi gehienak. Pentsa, horiek, errealtzat jotzen baditugu, ez dago hainbesteko diferentzia behin faltsuak bihurtzen diren. Orduan, bueno, hori guztia desera ikitzea, lan handia izango da, baina derrigorrezkoa, bestela, bueno, ikusten dugu zer gertatzen denez, elur bola hori nola gelditu, claro. Bai, nahita ez, burura datorkigun galdera bat da, zuk jada aipatu duzuna ez, honen guztiaren aurrean zer egin daiteke adibidez feminismotik teknologia eraldatzeko, ze argi dago emakume feministak ere badirela edo bazaudetela teknologiaren alorrean beraz, zer egin daiteke? Bueno, dagoeneko egia esan ari dira, baina hemen ere atzetik, ze hasieratik bertatik dago akatsa. Lehen esan bezala gizartearen isla, gizartearen zati baten erakusten den gizartearen zati horren isla da baldin bada teknologia, hortik abiatzen da eta hasieran elikatzeko, programak elikatzeko erabiltzen diren datuetan bertan dagoen ez isuria, batez ere hortik, oinarri horretatik abiatu dira lan feminista egiten ari direnak, eta isuri horiek, pixkat, beste aldera eramaten lanean dabiltza, nola, adibidez. Bueno, medikuntzako adibide bat jarriko dute, baina larruazaleko minbizia detektatzeko programei, oinarritza alimadia larruazal txurietan bakarrik, diagnostikoa beti okerre egingo du. Hor adibidez, lan handia dago, datu base horiek elikatzen, bestelako larrua zalekin eta bestelako sintoma begira, behintzat, bestela adierazten dutenak, larrua zaleko minbiziaren lesioak eta ez da. Horrela, hasi behar dugu, elikatzen, adimen artifizialeko programak, baina ez hori bakarri baizik eta datu baseak orokorrean hartu behar dituzte kontuan, orain arte kontuan izan ez dituztenak. Baina, bueno, hau adimen artifiziala baino lehenagotik zegoen utxune, hau, eta bueno, gu emakumeak orokorrean, medikuntza aipatu dudala, bakizu ez da, sintomatologia eta patologia guztia deskribapenak eta noski tratamenduak eta beti daude pentsatuta, zeinetan, gizonan, arentzat, beste guztiak ez direlako kontuan hartu. Gizon hori gainea, zuria, zinertainekoa. Bai, eta berdin, adimen artifiziala, ez? Claro, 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 hori da, ezkelena gotik azten da. Bai, hori da, hori da, hori da. Ia egiten duena da, batez ere hori, areagotu ikaragarri, eta edatu, oso azkar edo zen lekutara. Eta gainera, autoelikatu egiten da, ez? Jarraitu egiten du bola horrek. Gero eta ondileagoa izaten. Eta horrek ematen du,
ba, lehen esan bezala, iruzur sakon hori egiteko, ba, kriston aukerak. Eta hori begiratu dituzte arrazoiak, ez? Bueno, zertarako erabiltzen duten, eta askok eta askok, ba, jazarpena, minematea eta suntxitzea da haien helburua. Ba, askotan, ba, emazte hoia, edo, bueno, ba, botere harremana, ba, kolokan jarri dutenak, edo ies egin nahi izan dutenak, egoera horretatik. Gero beste bada, ospea. Eta hori kasu horretan izaten da, ba, segurazko mutiloiena lehen aipatu dezuena, baina baita izan zaneko ezaguna Rosaliari egin zioten deepfake hori, ba, bueno, kasu horietan gehienetan izaten da ospea. Eta batzuetan horien atzian egoten da baita ere ba, xantaia, ez? Dirua eskatzea, ba, eskutatzaren truke. Hori da, eskutatzaren truke, ez zabaltzeko. Orduan, berez, jazarpen motak ez dira aldatzen, baina legearen aldetik bai da diferentea, kasu lehen, ba, kasu horiek izaten zirelako egiazko irudiekin eta orain jarria asmatutako irudiekin. Orduan, hor ere desberdintasuna. Ana, ba, plazer bat da zure azalpen argi gare hauek aditzea benetan, eta horregatik ba, bueno, eskertuko dizugu berriz ere, ona gerturatu izana, ez da, eta plazer bat, eskerrik asko azalpen hauen guztiengatik. Zuei deitzagatik, hau oso azkar doa, beraz, bueno, auskalo laizzer ban ze puntutan gauden, baina, bai, urren arte orduan. Eskerrik asko bana, eta oso oso ongi izan. Ni eskerana, besota. Zuei, aio, berdin, agur. Egia esan, niri beti mandiaten nola baiteko erreparua teknologiek, internetek oroar. Ni ere, bueno, guztiz lotuanago mugikorari eta bai, teknologiei hori argi diot, baina oraindik zentzu askotan arrotza egiten zait eta arriskutsua. Kontrola galtzearen kontuagatik, beste. Ni ezakite inkonstienten naizen arriskuaz, baina egia da niri ere sekulako mesfidantza sortzen dira honek guztiak, eta besteak beste ez duela kulertzen, edo gutxi bai, daki dalako. Baina alako mesfidantza presente, eta sentitzen dut askotan. Eskapatzen zaigulako. Bai. Eta horri lotua, igual, gauza argitu beharko litzateke oroar, edo azpimarratu, ez ezagun imaginatu teknologiak erabiliz jazarpena egiten duen jendea denik, ezakit gizon misterioso eta ilun bat, monstro bat edo. Bueno, sexu erasoekin bezala, ez? Eraso bat ez dela zertan gertatu kalezulo ilun batean, erasotzaia izan daitekela hurbilekoa edo lagun bat edo senide bat eta askotan badela. Bueno, eta bikotekidea bera ere izan daitekela, ez? Bai. Eta bikotekide hoia edo bikotekidea gaurkoa, ez? Gaur egungoa hori ere. Bai, hori da. Eta, bueno, justo, ara nahi nuen iritsi, teknologiekin loturiko gauza bat aipatzeko gainera, ze saioa prestatzen ari nintzela, honetaz oroitu naiz, Maria Dosil Santa Maria ikertzaileak doktorego tesian bikote gazten arteko maitasun erromantikoa aztertu zuen, labur esan da, baina offline planoari erreparatu zion, lineaz kanpokoari, eta orain ari da onlinean gertatzen ari dena ikertzen sakon. Bikoten eraben arteko ziberindarkeriari begira ari da besteak beste. Bueno, ba, horri erreparatu baldin badio, imaginatu dezaket nolakoak aurkitu izanen dituen, baina bueno, igual zuk badakizu, ez da, ze ondorio, atera dituane. Bai, behitu, bueno, igual hobe dugu berak dioena aditu lehen bizi. Maria Dosil Santa Maria, EHUko ikerlaria da. Bikotarremanetan ematen den indarkeri gehiena ematen da mugikorraren bitartez. Kontuan hartzen badugu, ba, gailu horiek ez, iaia gure gurpetzeko luzapen bat direla, ba, bueno, ba gaude esaten, ez, ba oso larria den kontu bat, ez? Online ematen den indarkeria oso normalizatuta dagoela, adingaben artean, eta zailtasunak dituztela identifikatzeko indarkeri mota horiek, bai? Badirudi, ba, online ematen den indarkeria ez dela indarkeria offline ematen den bezala, ez? Hain zuzena esate baterako. Eta nerabe askok adibidez galdetzen ziguten edo zalantzan jartzen ziguten, ez? Zergatik esaten genuen mugikorraren bidez kontrolatzea indarkeria zela. Horregatik garrantzitsua da kontrol indarkeri motei buruz hitz egitea, kokapena partekatzea, ubikazio horiek, ez? Irudia partekatzeko eta partekatzeko arriskuaz hitz egitea. Non amaituko diren zure irudiak, badakizu, ez? Osea, galdera horiek egitea haiei baita. Gauza bera gertatzen da dibidez adin horietan ematen den pornografia kontzumarekin, normalizatzen banen izatzen eta legitimizatzen ari dela emakumen aurkako indarkeria, eta hori da gure azkenengo ikerketak izaten dutena. Oso gutxi hitz egiten da sexualitateari buruz, eta pertsonen beste identitate bat bezala landu beharko litzateke.
Bueno, hemen gako asko daude Mariaren audio hontan. Bueno, bide batez eskerrik asko Maria. Gako asko daude aipatu genitzakenak eta bueno, astearren ez da. Egia da adingabeak eta nerabeak aipatzen dituela Mariak eta jakina hori delako aztergaia. Baina bueno, nik uste 18ak aspaldi bete dituzten askok ere, ba arazoak badituztela eta baita ere kontziente ez izatearena, aipatuko nuke, adibidez. Nahi. Bai, gaur egun gure, edo bueno, jende askok bere bizitzaren parte handi bat online du, ez? Bai, eta gure egunerokoan garrantzi handia hartu dute sareek eta lakoek, baina ez dakit kontziente garen eta zaintzen dugun, ez? Bai, eta gainera, bueno, ni batekin, batez ere, kontu batekin gelitu nintzen aditutakoan, eta batez ere, bueno, azalduko dut, ubikazioaren aipatu du, geolokalizazioarena, eta ustut, behin elkarrezketa batean ere ipatu zuela Mariak, ez da, jendeak ez duela hor ikusten, hau da, nik bikote baldin bagara, bueno, eta gehienetan hor ere ikusiko dira genero rolak, eta gehiagotan, ez, gizona izanen da kaso, baina esan nahi duena da, mutilagun batek neskalagunari eskatu ubikazioa, kontrol tresna gitzara, jakina, eta kaso neskak berak ere ez ikustea hori badenik, ez da, ez dakit, alde batetik izanen da ez ohartzea, eta jo, baina ez dakit, horrek uzten hau ni oso, oso harrituta, ez? Normalizatu egotea, alako keinu bat. Bai. Ez besteak beste. Kriston kontrol tresna izan daiteke, edo besterik gabe mugikorra kontrolatzen ibiltzea, eta ez, beti idazterakoan erantzun bat jaso nahi izatea momentuan bertan, ez dakit, etengabeko kontrol bat gertatzen da hor. Bai, eta gero ja irudiei loturik edo, ez da, edo izanen diren, segurazki nerabeen artean ere izanen diren mehatxuei ez da, irudiei loturikoak edo, ba hor, Ana Galarragak aipatzen zuen gizan, ba bueno, min egiteko intentziare badago. Beraz, bueno, hontan, online harremanetan, edo online hartu emanetan, izanen da zeraztertua eta zertazkezkatua, batez ere. Nahi, baina, bueno. Zantzai gabe. Baina, eta horregatik esanen dut, nio sartuko naiz esaten, batzuetan, ze ongi biziko ginateken mugikorri gabe. Osa, esanen dut, beste behin, gauzaskoren gatik, baina ze ongi mugikorri gabe. Eta lasiko bagina, adimen artifizialik gabe, internet gabe, bueno, igual beste gauza aldatu behar dena, ez? Bai, eta eginen dugu alegina hori aldatzeko. Gaurkoz, onainokoa. Transformazio digitalean ez ezik, eraldaketa feministan ere sinesten baduzu. Egin berria laguna. Plazer bat, Ane beste behin, eta plazer bat, entzule. Bai, kuadrilla ederra bildu dugu azkenean, eh? Ola, Zoiana, Ekine, Ana, Maria. Eta hemen dugu Lara, eh? Noski, noski. Esan dakoa, plazer handi bat izan da, urrengora arte entzule, oso oso ongizan, eta musu bat. Aio! Aio!